Kaixo, ongi etorria. Funtzio errodunak aztertuko ditugu, baina aurretik bi ohar gogoratu behar dira. Lehenengoa zein da? Erroaren barruan baldin badago zenbaki negatibo bat, emaitza ez da zenbaki erreal bat aterako, orduan hauek baztertu egingo ditugu. Eta bigarrena, nik baldin badut barruan zenbaki positibo bat, aterako zait zenbaki bat bakarra, ez bi, funtzioetan isa bakoitzak i bakarra duelako. Orduan, hemen baldin badago plus, hor izango da plus. Baldin badago hemen negatiboa, atako zaigu negatiboa. Errespetatzen da aurreko zeinua. Plus baldin bada plus, minus baldin bada minus. Eta ez dugu jarriko gehi minus orain arte bezala. Orduan, hasteragoaz, funtzio errodunen zeinua aztertzen badugu, lau motatako funtzioak agertzen zaizkigu. Izan daiteke plus eta plus, izan daiteke negatiboa eta barruan positiboa, hau alderantziz, eta biak negatiboak. Lehenengo funtzioarekin hasten bagera, isa eta i, isari emango dizkion balioak izango dira 0, 1, 4 eta 9. Erortara ateratzen dira zenbaki osoak, ezta? Erresagoa guretzako. Orduan, 0 baldin bada, izen bada 0. Eta baten erroa, 1. Eta lauren erroa, 2. Eta 9rena, 3. Orduan, puntu horiek hor jarriko ditut. 0, 0, 1, 1, lau 2, eta 9, 3. Elkartzen badugu, hau izango litzateke i berdin isaren erroa. Zer gertatzen da? Gorakorra. Eta lehenengo kuadrantean. Orduan, izango litzateke a baldin bada positiboa eta b baldin bada positiboa, atatzen zaigu horrela. Gorakorra, parabola erdia. Zer gertatzen da? Erroaren kanpoan negatiboa badugu. Orduan, 0kin 0 atatzen da, baina jartzen badugu bat, atatzen zaigu minus. Eta birekin, ere bai, eta irukin. Denak negatiboak. Orduan, hauek irudikatzerakoan, atako zaigu horrela. Beraz, erroaren kanpoan negatiboa baldin badago, eta isaren koefizientea positiboa bada, ateratzen zaigu beherakorra. Hemen. Uste dut, konturatzen zirela, errodun funtzioak izaten direla parabola erdia. Hau da, parabola bat, erdia izango izateke. Edo goikoa edo bekoa. Jarraituko dugu urrekoarekin. Hortarako aukenduko dut. Eta hasiko gera. 0kin 0, hori ez dago dudarik. Eta urrekoa izango izateke. I berdin, erroa, minus, eta hemen zenbaki bat jarri behar dugu. Bat jartzen badugu, atako zaigu okerra. Ez du balio. Horran zer egin behar dugu? Jarri beharko dugu, zenbaki negatibo bat begira horrela. Nik jartzen badut isaren ordez minus bat, minusekin plus bihurtzen da, eta horran hori bai da bat. Orduan hemen jarri behar ditudan zenbakia dira negatiboak. Orduan, minus bat ordezkatzen badut, atatzen zait bat. Minus bat ordezkatzen badut, atako zait 2, eta horrekin 3. Hau bai marraztu dezakeda da. Orduan, erroa positiboa baldin bada, eta isaren koefizientea negatiboa, ateratzen zaigu beherakorra. Erauntara. Hemen azaltzen duen bezala. Horrela. Eta falta zaigu azkena. Azken antzean zer egin behar dugu? Baita ere jarri behar ditugu negatiboak, bestela atako zaigu zenbaki erreal bat ez den emaitza. Orduan, horrela izango litzateke. Ni jartzen badut minus bat, ezta, hemen bezala, izango nuke erauntara.
minus eta minus kendu egiten dira, orduan gehituko zegoen horrela, eta minus bat. Orduan, minus batekin atatzen da, minus bat. Minus laukin berdina gertatzen da. Atako lezeguke minus bi, eta honekin minus hi. Puntu hauek irudikatzeko ez dut kolore gehiago. Orduan beltza erabiliko dut berriro. Orduan, baldin bada erroa negatiboa eta koefizientearen negatiboa, ateratzen zegu gorakorra. Orain falta zaigu jartzea eremua eta ibiltartea. Orduan, eremua, funtzioarena, izango litzake edo zerotik plus infinito arte, edo izan daiteke beste kasu batzutan minus infinitotik zero arte. Hori dira eremua. Eta ibiltarteari berdina gertatzen da. Ez? Zerotik infinitora edo minus infinitotik zerora. Pentsa dezakezu malda giota txikiagoa denez, iritsiko da momentu bat, ez da gehiago igoko, ez da? Ba ez da horrela. Zu jakiteko malda hau giota txikiagoa da, baina etengabe gorakorra da. Etengabe. Eskema honekin nahiko errez lortuko dituzu eremuak eta ibiltarteak. Adibidez, funtzio I berdin isaren erroa. Ze izango da? Eremua zerotik aurrera. Eta ibiltartea zerotik gora. Bi hauek. Eta adibidez beste hau, I berdin minus isaren erroa, ba izango litzateke eremua minus infinitotik zerora, eta ibiltartea baita ere zerotik infinitora. Orduan, eskema hau ulertuta bi ariketa egingo ditugu.